Hau da, bosgarren mailako zientziako proiektua. Hasteko, bamutu dugu Espainiako mapa bat eta beste paper batean eta dugu izena. Eta gero itxatzi ditugu. Gero txintxetak aski ditugu. Gero, hemen egin dugu konexio batzuk, adibidez, hemen dago Galizia, idatzita eta hemen dago Galizia mapan. Konektatzen ditugu eta horrela denak. Gero, pila hauek, pila itxatzi ditugu, Eta kutsara eta konexio bat egin dugu. genero, eskenik, hori itxatzi dugu kutsara, eta hau izten dira. Esa soltau. Ez que, soltatzen da? Soltatzen da, die. A ber, marua. Soltatzen da, esan dugu. Eta piztu. Eta